Balaba sartu ziren, hori etorri ziren. Eta bueno, gero sartu ziren hemen, eta akordatzen naiz gure galeri nola Balaba sartu zen. Sartu zen Balaba. Eta hortu gelditu zen, zulo bat. Eta ontzan urtetan, gero tapatu gendu. Baina momentu hartan koltsuiak eta jarri zituen balkoietan eta balak esartzeko. Eta nire jaunea atera zan legioa, eta hiri, bueno, ez dakiztu nolako biharrak eta nolako egiten zizkio. Era bat asarratuta, sartzen biltzen hemen da! Eta orduan bari, gozete hondi. Olio bila joteko, olio ontzi horiek, denak, zer esan guzu, sukin ero, berotik zituen zerratik olioa zetorren denak gelatuta. Eta anotik ginen txandan horra, eta ez dakizen bat agatzen, nolak izakortzen. Gero ogi ere bai ezin dituk eragarri. Eta etzan ogia, zan gauza bat, zesan puztinak zen, hori osatxan. Momentu hartan, neukenik atxena nahi egaztena, eta, bueno, momentu, zirkulo ondo momentu, mutilek eta moitzeko ez da. Eta akordatzeren, juntzan oso ondo nizako, zirkulotik bitorri izan da. Etxera santzon zen pasatzen zen, eta nire eta. Untzan, eta nizan ziren izkidu. Betzigen, noa eman behar zituen da horako kontu. Baina, eraman zituen, eta oso bizki. Eta ez dute familiko bat, kanpoa juntzan edo, errazu dira da eta? Gauza eramatzen, zazpilatetzen izonetan. Gero etorri ziren, gero gora etorri ziren, hemengo burrokak. Poliziak eta pasazikien, ze gauzak. Hemen mutilik eman, bueno, abertzale balin ziren, amorrozio lehiokik. Zer azko mendiak bat, azko mendiko eskola. Eta nakatu ziren, ni bakat nintzen behatzen egitea. Matutenak. Fernandoren matutenak eraman zuen, handik eraman zuen lankideak, eta handik eraman zuen okainara. Bueno, lurtu pasazituen, launekin zituen. Eta gerra aurretiko garaien nola izan zen? Eako guten ziren dantzan ikastea, eta guten ziren ikastoleta, eta bueno, handeren jokin, eta oso, bueno, pobre, baina gustora. Ea zigozten behar zeina dantzaitea. Ja bere makila eta ja preparatuta. Eta balkasko, tropak. Eta ez guzti pasatzen. Garai horretan orduan emakumeek egoera zaietan eta horrela ikusi. Ordu arte tabernatan, baina beti eskualdena denean da. Eta etxean. Eliza garai horretan zer ikusi zauken? Laguntza ematen zizuen edo? Ordu ez. Ordu beti eliza junge, baina ez. Garai horretan ez. Eta ze arropa eramaten zituzuen garai horretan? Bueno, igandeako arropa gorde ginen zen. Eta, bueno, ondo guten ginen mesorosira, beti bezala, eta gero handitek atera, eta itakin, paseatzea, baina horrena kanposatu. Eta zazpik aldea erola, baina, bari. Eta horren ginen, horre barrio, eskola, eta No, eta, zuen nun ikasten, no? Mojatan, hospitalen. Hospitalen, honan bera etortzen ziren. Hori musika eta ensegatzen dukoan, izan ondor, gero gauen eskola jote ginen, gaueko eskola den etxe. Lunes lanen, Amerika urtekina sinitzen ni imprentan gaten lanen. Grafikos Marquez, eta gero gauen eskola. Si ofizioz da egiten zen. Eta garai hartan, elizan eta hola ziten zen euskeran edo erderaz? Orduan erdera gehiago egiten zen. Baina dotrina eta den euskeraz egiten dune. Bai, orduan bazane. Bazen dune, bai. Eta gero, bueno, aldaketa ikaragarri izan nahi den. Euskaldun porrukatu du gure apaizak. Porrukatu du. Baina lehen hau, pasa inbertzen dune. Arriba Franco. Digo Espainia, eta eskolan ere bai, eta baina nitxekin izenak nigon jatan horaguten nintzen, soloro nintzen hori gero. Eta gero etxea junda, etxean itzerri bat esken batzen du, erderaz,
hazen zaplostako. Aitzen pixka bat zure sonidetaz eta? Bueno, nire zerrera gero begarren amire. Hora, gazte egitu zen izagoa horro. Kudeatutik erori eta orduan minartu zen, baina otzen zer esan. Eta kontuatzeako mutekia erabat izurra eta. Gero jogarrina bagarina entzan. Etzian, zeratzen zera izeuken, baina oso gaizki jarri zen, eta hor guntzen. Eta laguntzen nuen ondatik bero umea berrintzen nagoa eta maduetik egin. Eta gero dauket, anagari txikina, beste egazko bizina. Eta ni hemen zarrena. Fernando galduta, gora galduta. Guntzen. Eta bizi izan nukea, 61 urte alkarri. Eta izan ditut, Jesus Mari, nik izan ditut, 5 biskik ere bai. Danakit, denboren gabe jaituta. Eta denbora guzti oian, baina azkenean galdu. Eta hori bakarrik. Medikuen gatik, o zuko zuen Maria bidek? Orduan ez zuen nahin beste zerbatiko nien inkubadoriko. Eta hori ez. Atera